Rosa Tomasekin ezkontzen da, eta Nafarroako herri txiki bateko taberna eta gasolindegia hartzen dituzte haien bizimodua aurrera ateratzeko. Denbora gutxian, Rosa tratu txarra jasotzen hasiko da Tomasengandik, hala nola irainak eta jipoiak, nagusiki hau mozkortzen denean. Gainera, taberna berarekin lan behar izana eta Tomasena mazaindu behar izanak neska gainditzen du. Depresioan erortzen da, ez baitaki egoeratik nola atera. Halako batean, Inazio kamioiko txoferra ezagutu eta arekin harreman romantiko batean hasiko da, Tomasek honen berri ezakiela. Rosaren egoerari irtenbidea emateko, Rosari Tomas hiltzaren ideia bururatu eta Inaziorekin batera hilketa planifikatzen du. Horretarako, Rosak Tomasekin ondo egotearen itxurak egingo ditu, honek ez ditzan susmo txarrik eduki. Gau batean, Tomas eta Rosa elkarrekin daudela, Inaziok kolpe batez hiltzen du Tomas, eta haren autoa ameldegi batetik botatzen dute istripua simulatuz. Baina Rosak belarritakoak galtzen ditu istripuaren tokian, eta polizia ikertzen hasten denean hauek aurkitu, Rosa eta Inazio epaitu eta kartzelan amaituko dute. Kontakizuna Rosaren kartzelako psikologaren eskutik garatzen da, eta batzuetan haren gogoetak eta Rosarekin dituen elkarrizketak ere agertzen dira.